konpartiko dizudana da beste eremu bat, ez? Da enpresaren eremuan, enpresa kooperatiboen eremuan eta zelan egin, bueno, zelan lotu iruki hori, ez? Batetik gizarte aldaketa, bestetik kooperatiba eta bestetik parte hartze instituzionala. Bai. Orduan, bueno, labur-labur bakarrik komentatea, bueno, parte hartze kooperatibak direla erakunde demokratikoak, bai, eta liberean enpresa direla. Orduan erakunde demokratikoak diren heinean, ba, parte hartze instituzionala, ez? Demokrazia martxan jarri dute, eta demokrazia hori da demokrazia representatibo bat, bai? Inaz hartuko organoetan, ezagutzen duzu da, nozintzen diren gure kooperatibetako organoak, bai? Batzar orokorra, kontseilu retoria, kontseilu soziala. Orduan, bai, konpartituko dizuet, zein izan dan, ez? Arkitektura instituzional hori horrek erakusten dau, ez? Islatzen dau, demokrazia representatiboa, eta arkitektura hori, denengo kooperatiba sortu zirenetik, bai? Ondara, irurogi urte, irurogeta mar urte, bardi mantentu da arkitektura hori, eta orduan, bueno, urte, ez, azkenengo urteetan, sortu da kezka bat, apur bat, bueno, diagnosti bat egin da, ikusteko, bueno, zelan funtzionatzen da ben, ez, edo zelan da ben, zein izan da kezka, ez, kezka izan da batetik, ez, sujeto kooperatibore dago kionez, ez, ba, ze sujeto kooperatibo, ze profil dagoen gaur egun kooperatibetan, eta horrek parte hartzearen inguruen, ba, ze kezka sortzen dituen, edo ze eskatzen dion kooperatibari, bai? Eta beste batetik testu ingurua bera, eh? Zer aldetu da, eh? Orduan, sujeto kooperatibo dagokienez, ba hori, ez? Ba, kooperatibista gaur egun, ez? Belaunaldi berriek bilatzen dutena kooperatibetan da garapen profesionala eta pertsonala, bai, biek. Proiektu batean parte hartzea eta protagonista sentitzea, bai, lantaldean egitea, rekonozimendua, bueno, guzti hori da gaur egun sujeto kooperatibo eskatzen duena. Eta bestetik, ez? Testu ingurua da, hori, ez? Ba, estenatoki kolabalean gaudela, oso kompetitiboa, bai, kooperatiba asko dimensioaren aldeko apostu egin dute eta gestioa ba konplejoa da gaur egun kooperatibetan, bai. Orduan, bueno, hori testigura izan da, ez? Planteatu dena da, bueno, ez? Parte arte instituzionala zera nobetu, bai? Zera nobetu, baina batipat ez hainbeste inklusibidadaren ikuspegitik, gure ikuste dut. Batipat egindan galdera da, bueno, zelan egin, ez, zilegitasuna eta eraginkortasuna zelan handitu, bai? Kooperatibetan, gobernantza ikuspegitik, bai? Sortu ziren batetik, ez? Arazo bat edo, bueno, ez? Edo kezka bat organoen eta bazkien arteko harremanari dagokionez, bai? Distantzia handia dagoela, ez? Edo sintonia falta organoak eta oinarri sozialarekin, orduen, hor proposamena izan dana, bueno, ba, organosoren arteko, ez, ba, bueno, kooperatiba handietan adibidez, hor dikuzu favorre berrolen kasuen, eta hor dago edu horretarako, ez, ba, zelan dezentraliza organo sozialen egiteko, bai? Beste, egindan beste proposamen bat, eta egiten dan, ari dan, ez, berrikuntza bata, ba, organo lanaren gaineko ikusgarritasuna handitzea, bai? Eta hirugarrenik egindana, bai, bueno, arazo honi aurre egiteko, izan da, ba, organo sozialetako kideen formazioa, bai, eta batutan, ez, idazkari sozialaren figura sortzea kooperatibetan, bai? Hori da lehenengoa, esupako bat. Organo eta bazkien arteko harreman. Bigarren arazotako bat edo mugatako bat izan da, ez, parte hartze horren barruan izan da, proiektu partekatua biztaratzeko arazoak, ez? Bai, osea, proiektu kooperatiba ulertzea, proiektu sozioempresarial moduen, bai, eta proiektu hori, ez, biztaratzea, ikustea, ez, kolektibosuak eta baita organoak ere, bai? Orduan, bueno, hor ikusi da, ez, ba, bueno, ba, ez da, ba, hori espadago, ba, pertenentzia sentimentu hori, ba, mugatu izaten dela, edo barneko ezioa ahultzen dela, bai, eta ez da lafam dugu ulertzen, ez, kooperatibaren norabidea estrategikoa zein da, bai? Orduan, horren aurrean, bigarren arazo honen aurrean, bueno, egindan proposamena da, ez, bueno, batetik, ez, organoen artean sortzea, ez, konfiantzazko harremanak, bai, eta transparentziako harremanak, bai, ikusten da batzutan organoak, organo sozialek eruen artean, ez dutela, ez, hori, ez, diseinu partekatua, eta eruen arteko, ba, harremana batzutan, ez, ez direla oinarritzen konfiantza, bai, ordu, bueno, hori, lantzen ari da, kooperatiba askotan, bai, eta beste bata, ez, eta bai, kolektibari begire, ba, hausnarketa estrategikorako espazio zabaldu, bai. Hirugarren arastako bat izan da, hori, ez, enpresa proiektuarekiko lerratze hori, ez, falta izan da, eta orduen ikusia da, arazo agondala, orduen, batzutan, ez, organoen rol eta funtzioen arteko gaineko
argitasun falta, ez? Batzutan ez, organoak eurek ez da behiakien oso ondo, ez? Zein da noren funtzioa, zintzuk dire zauren kompetentziak, horren egitekoak bai, hor demo, bueno, norabi horretan bai, horrela paso, ikustot, importantak eman direla azken urteotan, ez? Edo, bai, apruet ez, bueno, azedarritze kompetentziala hori egiteko, filin lanistazuna bermatzeko organoetan, perfilin gaineko zehaztapena, eta zentzu horretan hautaketa prozesuen doitzea eta hobetzea, bueno, norabi horretan egin dire ekintza batzuk, ez? Eta, bueno, azkenik ez, beste arloetako bat ez, parte hartze instituzionalia dagokionez, ez, ikusi da izan dana, ez, aulesia bat edo muga bat izan da, bai, informazio eta komunikazio kooperatibetan, bai. Orduen, bueno, ba, ikusi handan mugetako bat izan da hori, ez, ba, komunikazioa izan dela, ez, organotatik kolektibora, ez, goiti berako komunikazio bat, eta oso, ez, transmisioa, ez, informazioan transmisioan oinarritutako komunikazioa, bai. Eta, bueno, horre batetik ez, sortzen ditu, ez, informazio asko dagoenean, ez, hori asimilatzeko arazoak, eta gero beste, aldetik ez, ba, parte hartze espazio, ez, formalismo horrek ez, ba, parte hartzea oztopatzen duela ikusi da, ez? Orduan, bueno, norabide horretan egin dana da, azkenengo eriz, ba, hilabetetan, urteetan, bueno, ba, zelan ez, informazioaren tratamendu pedagogikoa landu, bai? Zelan informazio hori helarazi modu pedagogikoa baten, hori batetik, ez? Eta horretarako sortu euskarriak, lagundu bai, ez? Adibidez, konsejioetan, ez? Ba, konsejeroa lagundu, ez? Informazio transmisio horretan, eta hori ez. Eta bestetik, hori ez, parte hartze espazio informalak bai indartu nola bide horretan. Bueno, labur-labur eta oso azkar ez, honik izan dira purbetez, parte hartze instituzionalaren bueltan, ez, egon diren kezkak, oso azkar eta labur esan da, azkenengo urteetan, eta zelan planteatu izan danez, parte hartzea hobetzeko, ez, ba, aipatu dizuetan mekanismo batzuk, edo, bueno, ez, gomendio batzuk, edo, bueno, ez, horretarako pasortu da, ez, gobernantza marko berritu da ditzen den dokumentu bat, ez, apurbetez, kooperatiba guztietan zabaldu dana, ba, laguntzeko parte hartze hori hobetzen. Eta, bueno, hemen klabea esan dudana da, ez, zelan zilegitasuna, ez, hobetu eta aldi berean eraginkortasuna, bai? Osea, azkenean ez, testu ingurua hori da, enpresa da, enpresa kooperatiboa da, orduen zelan egin, kooperatibak parte hartzaileagoak, baina aldi berean bai, ez, efizientzia galdu barik, ez? Edo guna put, ez? Zelan oreka hori zelan mantendu, bai? Eta hortik aurrera nik planteatu duana da zurekin konpartitzea niri sortu bueno, egona zenean prestatzen ez, gaurko saio hau, ez? Bueno, ez, apruet iruki horretan, ez? Parte hartze instituzionala, kooperatibak eta gizarte eraldaketa iruki horretan ze galdera sortzen zaizkit niri, ez? Eta zuekin konpartitu da ditu galdera horiek, ba bueno, ba zuek erantzuteko edo zuekin batera erantzuteko edo bueno, apruet, ez, botatzeko mai gainean niretzako importante diren galderak, ez? Parte hartzen hori bultzatzeko, bai? Gizarte aldaketaren norabidean, bai? Orduen, lehenengo gogoeta edo galdera da, bueno, ez? Guk bueno, bideo honetan ikusi duguna da, ez? Parte hartzea, bueno, ez dela bakarrik egitura kontua, bai? Eta egiturak importanteak dira, bai? Dauz bai prozedurak, bai? Eta, ez, parte hartzea horrek zelan gauzatzen dan eta bai kultura, bai? Ze kultura dago, ez? Ikusten estan hori intangible hori, ez? Ze kultura dago, parte hartzerako ze kultura dago kooperatibo baten, ez? Osea, orduen hiru horrek eragiten dute parte hartzean, ez bakarrik egiturak, bai? Gero beste gai bat parte hartze maila, bai? Batzutan parte hartzeri buruz egiten dugunean, parte hartzeak mailakatze bat dauka, ez? Goza bat parte hartzea informatzeko, bai? Konsejillo bat antolatu daiteke bakarrik parte hartzea, osea, informazioa transmititzeko eta hori egin behar da. Baina parte hartzea, bueno, hori da, igual lehenengo maila bat, ez? Bigarren maila bat izan daiteke parte hartzea, ez? Konsulta bat egiteko, bai? Baina gero erabakia ez da hartzen zer horretan. Beste maila bataia erabakia bera hartzea, ez? Eta parte hartzea esatea erabakitzeko, ez? Edo ko erabaki egiteko. Eta hiru eta azkenik izan daiteke, ba, parte hartzea, bueno, edo kogestinoa, osea, ja, implementazioan, ez? Eta autogestinoa planteatzea, da? Orduan, parte hartzeri guztiaren bai, argi ekin bat dugu ze parte hartzen bai eta zari garen, bai? Beste gaietako bata parte hartze integralaren gaia, ez? Osea, kooperatibetan eta nik aipatu dizudana orain arte izan da parte hartze instituzionala, bai? Kooperatibak enpresa demokratikoa diren heinean daukaten
arkitektura instituzionala parte hartzerako, bai, parte hartze politikorako, instituzionalako, baina beste guzu bat da, ez parte hartzea lanpostua edo lanean, ez? Eta bai, eta norabide horretan, bueno, gure zindu horri parte hartze integrala, ez? Parte hartze biek gustartzen dituen, ez? Parte hartze horri parte hartze integrala de deritzo, ez? Eta da, apurbet hori, zelan bultzatu bai, ez bakarrik zelan hobetu gure demokrazia kooperatiboa, bai? Baizik eta bai, zelan egin gestiño eredu parte hartzaileagoak, bai? Eta parte hartzea lanean, zelan egin, bueno, erakunde horizontalagoak, eta zelan, ez? Parte hartze hori zelan bultzatu bai lanean, ez? Norbere lan eremuari dagokionean, bai? Eta ikusi gainera, jakin badakigu, ez? Parte hartze instituzionala baino gehiago, ez? Parte hartze esperientzia lanean, ez? Lanean horrek asko be, bueno, motivaziorako asko be, bueno, garrantzi handiago ematen diotela, ez? Langileak eta bazkideak, bai? Eguneroko horretan bizitzea parte hartzea, ez? Parte hartzeko gaitasuna daukazula, eragiteko gaitasuna daukazula gure lanpostuan, horrek motivazio ikuspegitik eta askoz gehiago edo gehiago, ez? Eragiten dau parte hartze instituzionala baino, bai? Orduan historikoki ez baratu dire oso teknostruktura eta sozioestruktura baratu dire, ez? Ez batuten, ez? Parte hartzea instituzional eta bestea parte hartze lanposto, men ikusten dut gero eta gehiago ez, ikusten dela parte, bi parte hartze horiek uztartu behar direla, bai? Eta gero, galdera batzuk apur betez, bueno, ez, ulertu, txartu ulertu esko batez, amaiari bitartez ez, zuen hemen batzen gaituen gaia da, gizartera aldaketa, bai? Eta batek, kooperatiba batzuetan ez, sortu dirla lantalde batzuk, gizartera aldaketa bizi berritzeko, edo, bueno, berpisteko, edo, bueno, horredi ez, lantzeko kooperatibetan, ez? Orduen, hor, sortzen zitaian galderetako bata, zuekin konpartitzeko zan, bueno, parte hartze instituzionaletik agatago badago parte hartze zan dugu lan postu denez, edo lanean parte hartzea, baina agatago bai, egon daiteke parte hartzea, ez? Eta hau izan daiteke kasu bat, ez? Zel, bai, sortu lan taldeak edo sortu taldeak, ez izaten aldaketa berpisteko, bai? Bueno, orduen, galdera da, nola uztartu hori, ez? Osea, ez dakit, talde hauek parte hartzerako sortu diren espazio berri hauek, ez, edo berriztu hauek gobernantzan txertatu behar dire, komeni da, ez zelan egin hori lan hori, ez, bai? Zelan uztartu, ez, parte hartze espazio horrek gobernantzarekin edo parte hartze instituzionalekin, ez, bai? Beste galderetako bat edo beste gogoetako bat, ez, da, bueno, proiektu sozio enpresarial motibatzaile eta partekatuan ikuspegitik, ez, talde hauek nola egin dezaketen ekarpena, bai? Ikusten ekarpen interesante bat aguela hor, ez? Talde hauen ikuspegitik ez zelan, ez? Proiektu sozio enpresarial hori, ez? Eta, ez? Partekatu eta, ez? Eta motibatzaile bat eraikitzeko ba, zekarpen, ez? Egin duten talde hauek. Niretzako za, ez, aprubetez, zedarretu eta aprubetez nintzen parte hartzearen gakoak, ez, edozein parte hartze ere mutan, ez? Eta gakoetako batan, lehenengo, ez, planteatzea, zertarako parte hartze hori. Bai, lehenengo galdera da, bueno, zertarako zabaltzen dugu espazioak, parte hartzerako espazioak. Zeintzuk dira helburuak, bai? Eta norabide honetan ez dakite, gizarte aldaketaren bueltako talde bat sortzen bada, helburu esan daiteke gizarte aldatu, ez? Eta horretara gizarte aldatu, norabide jakin baten, eta horretarako, bueno, ez? Ba, ez zein da helburu hori, ze aliantza bilatu behar diren bidea horretan, ez, eta da bihurtan ez aprobetez, ba beste gizarte mugimendu batzukin, edo beste gizarte eragile batzukin zelan egin aliantza horiek, ez, gizarte eraldaketaren ipar hori hartuta, baina beba izan daiteke, zertarako horretan, beste helburu bat izan daiteke, ez, prozesua peratekon, ez, garrantzia, ez, eta prozesua perak, ez, parte hartze prozesu horrek, dekon eragina pertsonengan, bai? Nola eragiten duen pertsonen ahalduntze prozesuetan, bai? Nola eragiten duen pertsona horrei, ez, ikuspegi kognitibotik, ez, ikuspegi kritikoa garatzeko, ikuspegi emozionaletik, ez, motivazio ikuspegitik, harremanen ikuspegitik, ez, eta horren Luciana aipatu da un ze guztiese botere harremanak, bueno, ez, harreman sozialak, kohesio soziala, bueno, guzti hori eta bai zeran pertsonen asmoetan, ez? Osea, pertsona batek parte hartzen badau holako talde baten zein dan bere asmoa, zein dan bere motivazioa, ez? Hori lehenengo galdera zertarako eta zertarako izan daiteke hori, zertarako ze inpaktu ukin nahi duen gizarte eraldaketaren bueltan, edo ze inpaktu, ez, prozesua berak pertsonengan duen inpaktu hori, ez, eta, bueno, esan duena, ez, ahalduntze prozesu guzti horrekin lotura duena.
Beste klabetako bat, ez? Da rolak eta metodoa, bai? Zein da, ez? Osea, eta Luciana aipatu da apurtxo bat, ez? Prozesuen edo, ez? Martxa jartzen diren prozesu, lantalde edo dinamiken edo espazioen diseinua da egitea, bai? Osea, horrek garrantzi handia dauka, ez? Osea, nola antolatu parte hartze prozesu hori, prozesuak edo taldeak edo espazioak, ez? Nor dan, zein dan bultzatzaile edo promotore, bai? Zein dan baldin badago, ez? Dinamizatzaile edo errestatzaile, ez? Prozesu horietan, bai? Aguet, hortan harreta jarri, ez? Osea, zertarako, baina baita zelan, ez? Zelan egin guzti hori, ez? Hirugarrenik irten zitean beste akuetako bat dela jasangarritasuna, ez? Eta Luciana P. Norabi horretan zerbait aipatu dago, ez? Adibidez, denborak, ez? Zelan parte hartzeak eskatzen du denbora, bai? Eta, ez? Bueno, orduen zelan zenba denbora eskatzen du parte hartzeak, noiz egiten den, noiz antolatzen den parte hartze hori, bai, ordutegia, bueno, aukerak, bueno, guzti horren bultan bai, ez, ba hori, ez, hori hortaz be pentsatzea, bai, esan gartasunan inguruan. Eta baita, bueno, horren bultan zaiteke bai, baliabide ekonomikoa berra diren edo ez, edo, beste lako esan gartasunan gaineko engaldera batzuk. Eta azkenik ez, apuruet inklusibidadea, ez? Eta apuruet ez, Lucianak aipatu dau ez, feminismo edo, bueno, ez, feminismo antikapitalista, antirrazista eta dekolonia horren barruan, ez, mujere, emakume, ez, etorkinak eta razalizatuak, ez, ze parte hartze mota daukat eta ze toki daukate horrez. Nire galdera norabide horretan da hori, ez, gure kooperatibetan nor dago ertzetan, ez? Osea, nor egon daiteke ertzetan hori, ez? Inklusioan ikuspegitik, ez, zabaltzeko parte hartze esparruak eta espazio horiek, ez? Hori, ez? Beste, ez? Nor dutu dauz emakumean, dauz gazteak, dauz nor dago ertze, ertze horietan eta nola heldu ertze horien gana, bai?